Bueno, nik uste estropa hona indela, zeratik hanborrokatu dugu behintzat. Ez genezkan kondizio errexenak, lehenengo kalea ez zuen inor nahi, tal ere borrokatu indeu, bigarren aleatu behar tandan, uste estropan generalen laugarren, baina generalerako bai gure bigarren postua borrokatu dugu eta lortu indeu, así que, bueno, arreotekoa dare bai. Bai, klub txikia geha, bost urtegoaz ondo lan iten, eta azkenen jende gaztea egea sartzen, eta proiektu bada, benetan sinistu bardana hontan, ze gauzak ondo ateako ia, hemendik aurrea. Bueno, hain hilabete hontan burua deskansatu, arraunataz deskonektatu, baina geho berriz pila kargatu, ze bestek ez diagu baino gehiago talan aiten demostratu deu demoraldi guzti nortxe gaudela, bera, zortan jarraituko deu. Kriston pasada apoio bat ala, osea, honea etorri eta klub txikia izan da, ez que pasa, osea, ez dinet ez da imaginatu duela 8 urte hasi nintzen arraunen eta hauen un ino izan imaginatuko.